Itziar Aranburu Agirre naiz, oinatiarra, M1 enpresagintza ikasi neben eta beste lan batzuk egin ondoren Ulma Forjan hasi nintzen 2011an eta azkenengo 3 urtetan mundukideekin egon naiz Brasilen. MSTek mundukideekin dakon harremana hasi izan eurak kooperatiba mailan o kooperatiba munduan bilaketan nebelako mugimendu bat edo zona bat edo talde bat arrakasta eduki duena, ez? Eta nik uste dut ekarpen nagusiena mundukidetik MSTera hori dela. Gure formakuntza edo gure teknikoki dakun ezagutza kooperatibak sortu eta bizi irauteko, urtietan. Norbaitek kooperatiboan jateko gogoa baldin badakonik animatu ingonek jatera. Ez auketara, beste realidade bat ikustera eta beste mundu baten bizikera. Azkenean hemen dakun bizitza maila onak eta baldintza onak askotan zaila da itxi eta ara jatea, ez? Baina, beti dago aukera bueltan etorteko gure izan ezkero. Baina nik uste dut, holako zerbait biziteko aukera ezin hobea. Nire esperientzia zela definiuko neben nik uste dut berezi moan. Nik uste dut, lehen esan du moan, ez? Hasieratan zaila da, igual asko pentsau barik fanitzen be bai, asko pentsaiken bot enitzelako inoiz fango, baina nik uste dut pena merezi izan dagoela, eta duda barik berz fango nintzela. Eta, gurakonek eskerrak emutia, mundukideri, Ulmari, baldintza emutiarren, holako zerbait biziteko, ez? Nire bizitzan azkenean lan baldintzak bermatu eta ara jatea beste lasaitasun batekin zoiaz, eta proiektua edo bizitzako zati hori biziteko beste lasaitasun bat emuten dut, eta nik uste dut hori importantea da.